Bikote zen mogu zaude? Oso ondo. Bai? Bai, Zenbat urte dituzue? nik 30. 30. Bai, Nik 23. Esango zenukete gazte batek gaur egun erraz daukala bizimodua? Edo zailtasunez betetako bizimodua? galdera zaila ez dakit. Segun nondik hartzen duzun. Nik esango nuke arlo batzuetan behiradatzea botatzen baduzu, segurenik errezago, ditugu gure aitona amonak edo gurasoek izan dituzten erraztasun batzuk lehen ez zeudenak. Adibidez, nik uste dut aisialdi konturako eta zenbait gauzetarako nik uste dut alde horretatik erraztasunak ditugula eta eskuragarriago ditugula gauza batzuk, baina bestetik zaildu egin dira beste arlo batzuetan, adibidez, ez dakit, hori etxe bizitza lortzeak orduan, edo, lan mota bat non egonkortasun gehiago lortu alduzun, orduan alde horretatik esango nuke zaildu egin direla, orduan segun nola behiratzen duzu. Bai, banek egoitzen antzera. Osea, ditugu aukera gehiago, aukera aniztasun handia daukagu, baina gero zaila da egonkortasun hori lortzea, eta hori oraintxe bertan 23 urterekin balan bat izatea, soldata bat izatea eta etxe bizitza bat izatea, nik oso ikusten dut. Aisialdia aipatu du Egoitzek. Bai. Leporatu izan dizuete askotan aisialdian larregi pentsatzen duzuela? Bidaiatzen, kanpora irtetzen, larregi gastatzen duzuena? Ez dakit leporatu, baina nik uste du hitz egiten dela horren inguruan, eta zelan igual oraingo ohiturak aldatu diren, eta beste gauza batzuk lehen esten ditugun, eta komentatzen da, azkenan igual zenbat plataforma dituzun, edo zenbatetan afaltzen duzun etxetik kanpo, edo jendea bidaiak egiten dituela erraztasunez Tailandia edo munduko beste kontinente batzu eta orduan ikustu horren inguruan ez dakit leporatu den hitza, baina hitz egiten da horren inguruan nola igual soldataen parte bat horretan joaten den. Bai. Lehentasunak asko aldatu dituzuela esango zenukete? Lehentasunak baina esango nuke aukera gehiago gauzaz berdinak egiteko, eta ez bide normatiboetan geratzeko. Eta orduan aukera aniztasun hori dela eta mugitzen gara eta bidaiatzen dugu, egiten dugu lankidetza, joaten gara ez dakit hori Tailandiara bizitan. Baina ez leporatu, da gehien nire uste edo nire zentsazioa da zoriontzen gaituztela, edo nire inguruneak bintzat, honengatik. Argiago daukazu zerk egiten zaituen zoriontsuago. Bai, saiatzen gara bintzat zoriontasun kutsu hori bilatzen. Nere ikuspuntutik, eta nik 50 piko. Lanera iristen diren gazte askok iritsi eta planteatzen duten lehenengotariko gauza da eta oporrak noiz, librantzak noiz, eta nik ikusten dut eta pentsatu, nire garaian duela 20 urte nik enuen sekula hori egiten. Eta iruditzen zait, oso ona eta hor iruditzen zaidala lehentasunak argi dituzue eta zuen denbora librea da, zuen denbora librea. Eta hori agian guk ez genukan horrela asimilatuta. Zuek ikusten duzue aldaketa hori edo ez? Bai. Eta, ze gure eginkizuna baita lan egitea, baina baita daukagu gure eskubidea, gure esialdirako eta ateratzeko, eta garrantzia ematea horri, esango nuke aldatu dela eta onera aldatu dela. Bai. Nik uste dut eskubide batzuk existitzen direla eta horren nik uste dut bermatu nahi dituzula horiek ematen direla, ezta? Baina, ez dakit, ez dut argi aldatu den hori azkenengo hamarkadetan, igual lehen zen, lanera noa alduan gehiena ingo dut, familia aurrera atera behar dut, eta igual orain alde horretatik behiratzen duzu gehiago, ni ordutegi hau da, ez dute ingo, izan alda. Eta sentsazioa daukazu beste belaunaldiek dena simplifikatu eta askotan pentsatzen dutela, hauek alperrutxak dira. Batzuek beste batzuek ez dakit. Denetarik nik uste du dagoela, ez dut uste orokorra denik.
bai egon aldira komentario batzuk eta horren inguruan, lehen itzein dugunaren inguruan, baina, bueno, bai, behar bada, bai. Bai, alperrak baino egin, ahulagoak garela. Zari, adibidez, gure osasunari, bai fisiko, bai mentalari, garrantzia gehien ematen diogu, baino, gero, beste belaunaldiko jendek, guk ematen diogu lehentasun hori, ikusten dute aitzaki moduan. Osea, nik, adibidez, gaur ezin naiz lanera joan, edo aste honetan ezin naiz lanera joan, egon naizelako, antxedaterekin, eta ezin naiz, etxetik atera. Eta, jendeak ikusten du zerbait negatibo bezala eta aitzaki bezala de, no vienes a trabajar porque eres una floja un poquito vaga. Eta, bagian ez da hori. Bai, eta nik ere esango nuke horren arira, ez da simplifikatzeatik orain beste partea, baina, osea, biratzen dugu aurreko belaunaldea gure aitit eta mama eta bar, eta igual bizitza eredua ere beste bat zen, eta simpleago neurri batean, igual zuk zer ikasi edo berehala hasten zinen lanean, 16-18 urterekin, normalean gizona gehien bat, emakumeak beste rol bat zuen, eta helburua zen familia bat sortzea, etxe bat, eta horrela bizitza ematea, eta, seme alabak euki, eta, familia aurrera ateratzea, eta ez egon beste elementu asko gaur egun daudenak, ez? Eta igual ez ziren kontuan hartzen beste gauza batzuk, orain agertu direnak, teknologia ere agertu da, eske faktore asko daude aldatzen ari direnak, orduan ikuste dut ere horiek kontuan hartu behar direla, ez? Eta, momentu honetan bizitza uste dut ez dela lineala, eta ematen du, ibilbide bat markatuta zegoela lehen, eta orain apurtu apur bat horrekin, eta sortzen ari dira, gatazkak nik uste dut bakoitzarengan eta orokorrean gizartean. Ahulak zaretela uste duzu, Ez dut uste, ni. Zergatik diozu ez? Ahulak, ez dakit. Behar badalen ere gauza asko, aurrera egiten zenuen eta jasaten zenituen gauza hauek eta ez zenituen espresatzen, eta igual orain bai zabaltzen dugu gehiago, edo bai ikusten dugu zaindu behar dugula, Osasun mentala. Bai, osasun mentala, horrelako gauza, psikologorako aukera, ez, edo kirolak ze garrantzi duen gure ongizatean, eta bai uste dugu zaindu behar dugula, eta lehen igual aurrera egiten genuen edo zerrekin, eta nik uste dut, ez dut uste haula garenik, baizik eta zaindu nahi dugula, eta gurea, eta gurekin ondo gon, gero gainontzekoekin ondo goteko. Gizarte geroz eta individualista gorantz goazela uste duzu? Nik uste zalantzerik. Bai, eta orokorrean lehia bizia dago nik uste dut modu askotan, nik uste dut eta... Lehia zertan? Lehian, adibidez, lan bat lortzeko momentuan, lehia dago, ez? Bai oposaketen bitartez, bai elkarrizketen bitartez, gero adibidez edo unibertsitatea sartzeko garaian, eta gero zure egunerokotasunean, ez dakit, ere nik uste dut, sare sozialek ere bultzatzen dute neurri batean, individualismo hori edo bakoitzaren ego hori, eta gero eta popularragoa izan, eta niko esango nuke eta zelan egiten dituzun zure ohitura, kontsumo ohiturak, eta nik uste dagoela modu bat, online erosketek ere eragiten dute, nik uste du, auzoko edo herrietako merkataritzan ez erosteak, nik uste du jarrerak direla orokorren, orduan ez esango nuke. Nien ados nagorarekin, ez dut orokorrean garantzia gehiago ematen diogula gure beharrei, ingurukoen beharrei baino, eta horrek azken finean banakoak eta orokorrean gizartea individualistagoa izatera eramaten gaitu. Zuek, okerrezpanago, guztiz kontrako bidea hartu duzue? Kooperazioaren munduan burua sartu duzue? Nola izan da? Esperientzia? Zer egin duzue? Nondik etorri berri zarete? Egia da, esperientzia
bereziki hasieran gogorra izan zela. Konta eguzu pixka zer Bai. egin duzun, bale? Bale. Jendeak ez dakiela. Bale, bari, ni egon naiz Laben, Ginean, eta pixkat egin duguna da, hango jendearekin formakuntza ezberdinak bideratu, ongizate emozionala, indarkeria matxistaren prebentzioak, bai emakumeekin, bai aurrekin, eta baita ere gizonekin. Eta gero baita ere, ONG-ko lanketan hartu dugu parte, bereziki hori haien baliabidetan indarra jarriz, eta hori, orokorran hori. Eta nire kasuan Peruko herri baten egon naiz, 5 pertsona joan ginen proiektu honetara, eta bertan egon gara eskola baten, hemengo ONG batek, San Biatorrek baduan egoitza bat, eta Jungai eta Karaseko herrietan egon gara eskoletan, eta bertan egon gara 5 kide, hango aurre hezkuntzan, lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzan laguntzen klaseak ematen, edo babesa ematen, edo irakasle bat falta zenean bera ordezkatzen, eta gero beste bat ere egonda irrati saiotan lan desberdinak egiten bertakoekin, ekintza asko izaten dituzte asteburuetan, orduan argazkiak atera, beraiekin ere diseinatu proiektu bat, podcast bat, orduan helburua izan da apur bat laguntzea, eta pizka bat bertan murgildu eta beraien beharretara egokitu. Kontatzen dituzuen esperientzia hauek dira Euskadiko Gazteak Lankidetzan programaren parte. Sentitzen duzu zuen esperientzia hau, lehen deskribatu dira zuen gizartearekin, gizarte individualistagoa, lehiakorragoa, gizarte horren barruan esperientzia hauek lekuzkanpo daude? Ez duten enkajatzen? Nik pertsonalki ikusi dut alde handia dagoela hemengo gizartean. Tango gizartarekin zean ikusten dutenak kolektibistagoa, lehiatzen dira hori ondoko laguntzen, eta adibidez emakumeak ziren sukatzen zutenak, eta emakume guztiak sukatzen zuten elkarrekin, eta egia da hemengo ideiak batzutan ez direla ondo sartzen. Hori, bi kulturen arteko Bai. elkartrukaketa. Baina nik esate dizuet, zuen esperientzia, bizi duzuen gizartean, lekuzkanpo dago, sentitu duzu ez duela zuen inguruak oso ondo ulertu eta esan dizuete inoiz, zertarako jara joan, zertarako hori egin, edo ez. Niri orokorren ez diate horreak umezurik esan, eta esan diate esperientzia gozatzeko, eta aukera oso ona zela beste toki bat, beste kultura bat, beste jende bat ezagutzeko, ez, eta azkenen 3 hilabeteko egonaldi bat da, eta denbora da, baina gero ere zara luzaroan, osan esan bueltako biletea duzu, orduan alde horretatik jendea ere lasai. Eta esango nuke, gure kasuan igual Peru, bai zegoen aldea hemengo gizarteekin eta bai ikusten dira detaile eta gauza batzuk, dinamika batzuk non aldea dagoen, baina ez bereziki kriston aldea, hemengo gizarteekin. Egia da, adibidez, merkatua edo zelan funtzionatzen zuen, eta elkarlana apur bat, eta sentsazio hori, gero, nik uste dut neurri edo ritmo bajoago batean bizi dira, ez dago horren besteko beharrik, ez dakit zenbat aguakate edo ez dakit zenbat salduko dut gaur edo ez dakit zenbat nik uste dut hori lasaiago bizi direla alde horretatik, eta dutenarekin gutxika aurrera doaz, baina ez behar horrekin gero eta gehiago hemen batzutan ikusten dela ritmo altuago hori zentzu, Kontsumismo handiagoa? Bai, kontsumismo handiagoa, eta behar hori, benga alik eta gehien irabazi, eta hau egiteko, bestea egiteko, eta zoro moduan noa metrora, bestera, ez dakiz zer, alik eta gauza gehien, eta nik uste dut alde horretan gerri dut aldea. Egoitz txertokatzen zitzaizun egitea irakasle bezala? Eskolatan zer egin bertzen den? Ni gehien bat hango bigarren hezkuntzan egon naiz, 11, 12, 15, 16 urte bitarteko ikaslekin,
Eta gehien bat, bueno, nik magisteritzaz aparte zientzia politikoak egin nituen, orduan eskatu nion zuzendariari ia posible zen arlo sozialeko irakasgaiak pizka bat lantzea eta horrela, eta historia, geografia edo hango edukazion zibikako irakasgaietan egon naiz, eta bueno, irakaslearekin batera klaseak prestatu, adibidez, beraiek ematen dute historia del Perú y historia universal. Adibidez, historia universaleko klasea prestatu eta beraiekin dinamika desberdina prestatu, eta bueno, han zeuden gero beharrak sortzen zirenak eskolak behar zituena, hutsune horiek bete edo horrela. Zer nolako harrera aurkitu zuen? Zelan ulertzen dute beraiek irakasle Europar bat izatea eta zergatik? Egia da, eskola honek ja baituela nahiko urte proiektu honetan, orduan zuzendariak eta beste irakasle batzuk ja ezagutzen dutela dinamika, baina bestetik irakasle segun igual ja nagusiagoak direnak edo ez dute igual hain gustoko kasu batzuetan igual zu sartzea hor, ze igual zuari zara hemendik, Europatik zatoz eta zatoz zure ideiarekin edo ia lanpostuak kenduko didaten, orduan badago beldur hori alde horretatik, ez? Eta, bueno, gero denetari dago, beste batzuen nahi dute zu sartzea eta dinamika berriak, ariketa berriak sartzea eta horrela elkar elikatzea, zuk ikasi, beraiek ikasi eta alden heinean bi parteek ikasi. Eta ikaslek eta gurasoek, nola ikuste dut zaituzte? Ikasleek asko gozatzen dute, esan galdera pilo egiten dizute, dozerren inguruan galdetzen dizute, hemengoa zelakoa den, nola diren kaleak, etxeak, zer egiten den, zer jaten den, hori ze kirol egiten duzue, gero ere futbola esaten badiozu galdetzen dizute beti del Barça o del Madrid, ez atleti, kasuan, baina, egia da, bai. Kanpora zoazenean betiko galdera. Baina ez, umeako egia zen beti desiatzen zueltzea klasera, vamos, oso, beraintzat da como estimulo berri bat, esperientzia berri bat, eta bakiten ez urtero jendera doala, nik uste dut eskertzen dutela, beste jende batekin egon. Iratxe zure kasuan, psikologa bezala, zer tokatu zitzaizun egitea ginean? Ginen bereziki lan egin genuen emakumeekin eta gizonekin baita, eta aurrekin ongizate emozionala, indarkeria matxistaren prebentzioa, gero bitare konsentimendua, gorputzaren atalak lantzea, eta gero baita ere, gero psikologiatik pixka bat kanpo egon arren, baita ere lan genuen ONG barnean, haien baliabideak lantzen, haien dinamikako betzen, eta baita ere hainbat proiekturen justifikazioak burutu genituen, ordenagailuz. Ginea Konakrin lehentasunak, ez dakit, ez dut ezagutzen herrialdea, baina lehentasunak igual beste batzuk izango dira, eta horra doa Iratxe Europarra, maskulinidade berriei buruz hitz egitera, zure gorputza emakume bezala nola errespetatu behar duzun, edo guzti horri buruz hitz egitera, eta horrek ze harrera dauka? Egia esan da oso positiboa izan zen harrera, beste psikologarekin hitz egin genuen formakuntzak burutu ostean, eta egia da, atal teorikoa denek badakite, badakita nire gorputza dela, inork ezin duela ukitu, badakit nik eskubidea dauka dela jolasteko, emakume bezala edo aur bezala, neska bezala, eskubidea dauka dela jolasteko eta ikasteko, baina gero praktikan alde handia zegoen. Zen neska gazte gehienak etxeko lanak egiten zituzten, ropa garbitu, sukaldatu, eta 12-14 urterekin uzten zuten ikastola, eta etxean lan egiten zuten. Eta gizonak ostera jarretzen zuten ikasten, ondoren lan egiteko, eta dirua ekartzeko etxera. Eta praktikan aldea zegoen. Baina gero teorikoki, gazteekin lan egin da, eta baita emakume eta gizonekin lan egin da, teorikoki zegoen lan hori egin da. Gogoratzen duzu, kasu konkreturen bat, horrelako neraberen batena saiatu zinena bereziki, ez? Etzazu eskola utzi
Ez zaitez etxean sartu. Bai, justo egon ginen, han joan ginen Gineara, bi ONG-rekin, eta bueno, gu ONG batekoak izan da, batzutan bestarekin lan egiten genuen, eta egon ginen, hango ikastola batekin, jolasten, eta hori arma, denbora pasa. Ta harreman oso nahi izan nuen nerabe batekin, eta bigarren eguna etorri zen haur batekin, haur bat bizkarretan. Zenbat urte zituen? 12 urte. Ta benga etorri jolastera, zaindu behar dut nire aizpa. Eta esan diren, Eta horren zan nion, benga, nik zainduko dut zure aizpa, eta zu segi jolastera. Eta esan zuen, ondo. Baina, zegoen jolasten, baina beti guri begira. Ikusten, ondo dago nire aizpa, ondo zaudete, honetara, baina baita ere, ea segertatzen zen bestalde albora begira. Eta orduan, saiatu nintzen, baina da, pizkatxo bat. Hau lan luzea da. Uste duzu neska horrek laster utzi behar zuela eskola? Bai. Galdetzen nion baita ere, asteburuan egin duzu. Eta, egon ez garbitzen, etxe garbitzen, nire amarekin, arropa garbitzen, eta egon zara jolasten, galdetzen nion. Eta, batzutan bai. Baina zen, lehentasuna zen besteak zaintzea, etxe garbitzea, emakumeen roletara, oitzea. Elkartruke kultural honen parte izatea, ze interesgarria, ez? Bai, esan bai, eta nik esango nuke, igual ez da erantzunik politikoki zuzenena edo, baina nik esango nuke gainera, hemen digoazen entzat aukera oso ona dela, eta batez ere, zu zatozela gehiago zuk ikasten duzu, beraiek zugandi jasotzen dutena baino, eta jasotzen dute, baina nik uste duzu hemen digoazen entzat oso aukera ona dela, bai elkar bizitzanan gainontzeko kidekin egoteko, bertakoekin elkartzeko, hango kultura ezagutzeko, hango janaria ezagutzeko, hango dinamikak, bertako ekintzetan parte hartzeko, orduan nik uste dut alde horretatik oso aberasgarria dela. Egoitzu, Perun egindako egonaldi horretatik noren historiarekin gelitzen zara? Nork markatu zaitu gehien? Nork markatu nau gehien? Pertsona bat aukeratzea zaila egiten zait, egia da historiako irakasle batekin oso harreman ona egin nuela, eta asko gozatzen nuen, bera arkeologoa zen, eta saltzen zigun hango pila gauza, eta eraban ginduen toki ezberdinak bizitatzean inguruan, baina markatu nau, guretzat zer erreza den ara bidaiatzea ez, eta azkenengo 10-12 egunetan ematen dizute oporraldi bat, edo hango Peruko gauzak bizitatzeko aukera ez, eta guk egin genuen Cuzco, Machu Picchu, eta gero Iquitos, Amazoniako zonalda, eta han galdetzen zenuen herrian edo eskolan orokorrean, gehienez jota Lima ezagutzen zuten, ez? Eta gu ohituta gaude edonora bidaiatzera etengabe, eta horrek bai, jende honek ez du ezagutzen, eta segurenik igual ez du ezagutuko bere bizitza osoan, inkluso Peruko toki asko, ez? Eta, Ematen izu zer pentsatu. Bai, egia zen bai. Bikote zergatik, batean, kooperazioa gurutzatzen da zuen bizitzatan. Nik esango nuke, nik horretik zientzia politikoak egin nituen, eta gero master bat ere globalizazio eta garapena, eta beti izan dut interesa gai sozial, eta gero nazioarteko, gai desberdinetan interesa izan dut, beti interesa izan dut jakiteko herrialde hauek nolakoak diren, ze hizkuntza hitz egiten den, datu batzuk jakite eta horrela, eta beti, ni esan badibidez Deustuko naiz, eta parte hartzen dute Deustuko auzo mugimendu batean, eta gustatzen zait, eta nik uste dute gehien landu alden gaia dela, edo landu aldugun arloa da gure esparrua ez, eta nik uste dute arlo lokalean hor nik uste dute egin aldugula bereziki lana,
Baina, bueno, ere baneukan gogoa beste munduko toki baten ere pues, nire horrela granitoarena edo jartzeko orduan, bueno, eta, bueno, bide batez ere aukera bat zen niretzat. Orduan, ber, zer jasoan nuen handik eta hona ekarri. Eta, bueno, nire kasuan, beti izan dut interes handia psikologia sozialean, eta orokorren alor sozialean, eta kooperazioa eta neukan entzun da, baina como de lejos, ez? Eta justo, nire ezpak bidali zidan honen berri, eta esan nuen, bueno, ikusiko du zen moduz, eta hori, behin ja han egondatan ona etorrita, gogotxo, kooperazioan txartzeko, tal lan egiten jarraitzeko, asko dago egiteko ebarkatu. Ez bakarrik hori Afrikan edo, inkluso hemen Europan, baita ere lan askotxe daukago. Uste duzu, kooperazioan izan duzuen lehenengo esperientzia honek zuen ibilbide profesionala markatuko duela hemendik aurrera? Markatu hitza potentea da, baina agian findu bai, osea, hau gustatzen zait, jarretuko duten mendikan, ea nola modatzen nahi zen. Orduan, behintzat, jakiteko pixkat ze egin edo dan, oso ondo. Eta mendikan jarretzeko oso ongi bai. Nire kasuan, bueno, esango nuke, nik ja 30 urte ditut, orduan, bueno, pues, nire bilbidea ja apur bat zehazteko helburuarekin, eta egia da, pues, esperientzia honek ate bat ireki dela, eta, bueno, zalantza nuen mundu honekin, osea, gustatu izan zait, baina ez dakit horretara dedikatu nahi duan, edo lan mundu horret, eta, bueno, egia esan, pues, bai da aukera bat, baina bai gustatuko litzaiake momentuz, hemendik lan egin, eta gero ja etorkizunean, atzerrian bada, atzerrian. Egoitz, 2 karrera eta master bat. Bai. Iratxe karrera bat, eta master bat. Eta master erdia, ia. Larregi prestatuta zaudeten sentsazioa daukazue? Bai. Bai horrek zer esan nahi du. Nik uste, bueno, ez dakit, nik nire ingurua behiratzen dut, eta, bueno, eta nik uste dut, bai jaso izan dugu lan mezu bat orokorrean, ez dakit, obsesioa edo behar bat karrera universitario bat egiteko, eta nik behiratzen dut nire inguruan, eta ez dut esaten hobea edo txarra denik, baina, bueno, pertsona batzuek bere momentuan ez zuten karrera universitariorik egin, eta egin dute ibilbidea lan munduan, igual orain badute etxe bat, hasi zirelako aspaldi lanean, igual gero etorkizunan ordainduko dute, ez dakit edo gustora ongo dira bizitza osoan, baina, osea, nik uste bai markatu gaituztela, esan digutela, venga, karrera universitario bat, eta gero beste aukera batzuk zeudela, eta ez zirela txarragoak, edo lehen igual zegoen txarto ikusiak, eta ni behiratzen dut orain, 2 karrera eta master bat, bai, baina ez daukat etxerik, independizatzeko arazoak, orduan esaten dut, bueno, igual ez dago horren besteko beharrik, ez, eta igual bai esan digute askotan, bai, joan unibertsitatera, eta orduan bai, ez dakit. Damutzen zara? Damutu ez, zenik batxillergoa bukatu nuenean ere ez neukan argi ze karrera ia da, ni beti gustatu izan zai geografia, historia, ekonomia, arlo horiek, baina pues gero behiratzen duzu denborak eta esaten duzu, bueno, hau egin izan banu edo hau ez dakit, baina karo, pues momentuan da erabakitzen duzuna eta hortik jo nahi duzu, eta baina karo, igual esaten baiazu, pues igual egin alnituen beste gauza batzuk, lan munduan lehenago sartzeko, eta, bueno, ibilbidea, pues ez dakite, independentzia edo autonomia ekonomiko handiago bat izateko aurretik. Ez dakit, baina, bueno, zaila. Iratxe. Nire sentsazioa da, nahiko markatuta daukagula gure bidea, eta hori da, Nork markatzen dizu bide hori? Orokorran, gure familiak, orokorran gizarteak, beti da, gradu bat egin, FP bat ez egin, ze horrekin ez daukazu aukerak ondoren lan egiteko eta badakizu, ikas dezakezu, barduan egin gradu bat, eta gero master bat, eta gero ja lan bat. Baina agian,
hau ez da nik nahi dudana edo nik nahi nuena. Eta gian nik nahiago nuke behagitea FP bat, baina esaten didate ez zuk badakizu ikasten eta denat memorizatzen da, eta agian hobeto zuken dezakezu gradu bat, baina eski agian nik ez dut hau egin nahi. Denbora galdu zuen sentsazioa daukazue? Segero kontatzen dizkidazue. Perun eta Ginean izan dituzuen esperientziak, eta nik esan dut, denbora ezin da hobeto aprobetxatu. Orduan, ez dakit, baina gero kontatzen duzu beste hau, beste bertsio hau, eta dinot. Igual pentsatzen nahi dira, denbora galtzen ari direla oraindik ez daukatelako nahi duten egonkortasun ekonomikoa. Osa, kontua da, orain ez dudala egonkortasunik nahi, baina etorkizun batean bai. Ozen, oso ondo bai, ikasi, masterra, eta hori bidaiatu, ezagutu, lankidetza, lan egin beste herrialde batean, baina hemendik urte batutara egonkortasun bat izatea eskertuko nuke. Eta momentuz Urrun ikusten. urrun ikusten dut bai. Nahiko nukena baina urrunago. Bai. 23 dituzu? Bai. Eta noiz iritsiko zaizula uste duzu? Baikorra izan da 26 urterekin, baina baikorra izan da, Bai, zegoitzak ditu, eta marritu, eta oraindik ez du lortu. Horregatik. Bakoitzaren Esperantzakin, bidea. baina bai. Bueno, bakoitzaren bidea nordak, ojalá. Egoitz? Zuk sentsazio daukazu zentzu batean denbora galdu duzula? Denbora galdu esatea igual gehiegi da, igual orain jakin izan banu, pues igual erabakiak beste batzuk izango lirateke, baina denbora galdu gehienez jota, igual karrera ostean bai egon nintzela urte bat pizkat nora ezean eta ez nekiela nora jo, eta igual urte hori, baina besteak ez nuke esango denbora galdu, ez? Dapur bat, bueno, ez duzula aurkitzen zure tokia edo zure espazioa, ja azkenen urteetan aurkitu dut, ez? Baina nik esan behar da, eso zer faltan bota badut pizkat arlo akademikoan eta egia da eskolan eta institutuan zaila dela, baina gero unibertsitaten badibez, magisteritzan oso argi dago, ez? Praktikak dituzu eta hori nik pila eskatzen du badibez, baina beste karrera batzuetan nik uste dut praktika falta direla edo arlo praktiko gehiago falta dela, ez? Osa, teoria asko ematen dugu, baina gero heldu beharko zara pues, lanera eta hor egin beharko duzu tokatzen dena, eta nik uste dut bai, pues, praktika batzu, praktikalde bat pues, 4 urte ditugu karreran, osea, pare bat edo 3, no, ikusteko hau gustatzen zaite, ez zait gustatzen, eta pizka trebatzen mundu horretan nik eskertuko nituzke. Nik uste dut argitzen duela ere jendearen bidea horrek. Nora jo ez dakizunean, nik uste momentu horiek danok izan ditugula, baina igual orain sare sozialen aro honetan, momentu horretan zaudenan eta ikuste duzunean, ez dakiz zeinek, ez dakiz zer egin du. Ze orain danotak ikus zer egin duen aldamenekoak. Horrek gehiago agobiatzen du? Bai, oza, nik justo lehen komentatu den arira, nik uste dut ere ez da bakarrik denbora galdu duzula, baizik eta zu normalean egiten duzuna da gainontzekoekin alderatu. Eta orduan nik uste dut Orain baino gehiago alderatzen da. Nik orain gehiago alderatzen den, lehen baino. Esango nuke baietze aukera gehiago daudela. Eta nik uste dut gero ere sare sozialek pertzepzio faltsuak ekarri aldituzte. Eta, bueno, ze jatetxe majora joan den hau, edo zelako etxea duen, edo zenbat kirola egiten duen, edo ze bizitza idiliko duen, ez? Eta nik uste dut baietz, baina, bueno, hala ere ingurura behiratzen baduzu, honek ja etxea du, eta honek ja bikotea eskondu dira, eta, bueno, ematen du ja umea, eta, bueno, eta orduan horrek bai beldurra sortzen du agobio apur bat, eta normalean gainera, pues, gure alderaketak etortzen dira hobeto daudenekin. Orduan horrek ere sortzen du agobio. Ez duzu behiratzen nor dagoen txarrago, seguro nizu baino txarrago edo beste gora baten egongo diren pertsona daudela, baina, bueno, burua horrelakoa da. Iratxe, zuk ere uste guzu sare sozialek hori elikatzen dutela? Bai, azkenean, berak esan bezala, nakoak publikatzen du berak nahi duena. Eta publikatuko du dena super ondo dagoena, super positibo, biraze ondo nagon hemen, baskaltzen, itxasoa atzean, oso ondo. Eta orduan zu zaude, en tu peor momento kasi, eta hori ikusten duzu, eta konparaketa horrekin, min ematen du.
Baina gero nik egin zaket berdina. Osea, gero ni nagoenean, mejor momento, partekatzen dut, eta gero beste batek, jasotzen du, en su peor momento, eta berdin alderaketa, eta berak esan bezala, beti konparatzen zara, zu baino hobeto daudenekin, edo zu baino hobeto dirudi daudenekin, txarrekin baino. Zareek orduan bizitza komplikatu digute. Neurri batean, bai. Erraztu ere bai. Bueno, a ver, ematen dizu aukera, igual urrun daudenekin kontaktuan egoteko, ez? Baina bai, nik uste du komplikatu egiten dutela apur bat. Zer argitaratzen zenuten zuek? Perun eta Ginean zeundatenean. Bai, esan da, gauza gutxi. Bai? Bai. Esperientzia bizitzen zeundaten, buru belarri eta hortara. Bai, osea, agian, hori joan ginen batzuten bizitan ondoko herrietara, eta hori kaskadak eta pizkat berdea, baino orokorrean, ez. Ze gainera, genukan, txartela hasim. Tordan, horko jigako purua zen oso handia. Ta horrek ere, laguntzen gintuen, hori zer sozialak alde batera guztera, eta, benga, elkarrekin egotera, irakurtzen egoten, bakoitza bere munduan, eta hori justo posible izan da. Horrelako momentuak ere bilatu behar dira. Bai. Egunerokan ere bai. Nola egiten duzue, horrelako momentuak bilatzeko? Zareetatik deskonektatu eta zaudeten hortara egoteko. Gehienetan moda abion jarri, mugikorra, eta kirola egin, edo paseo bat eman, edo irakurri, idatzi, edo musika entzun, baina bereziki ni bakarrik nagonean. Egoitz, zuk zer publikatzen zenun beruntzen denean? Ez, nik orokorrean, ez ditut oso gustoko, baina bai publikatu dugu eta gehien bat asteburuetan egin ditugun planak eta zurbildu bagara han daude laguna pila bat, mendi pila bat, baitugun mendilerro inguruan zeuden handeak eta ia zen kriston paisaiak eta gehien bat hori eta lagunen batek esaten zen, baina zu zertara joan zera, orduan da pertsepzio hori, ez? Osea, karo, astenetik ostiralera egiten genuena ez genuen jartzen eskolan, ez? Baina gero igotzen zara ara eta jendeak izan aldu sentsazio faltsu osea, gertatzen dena, ez? Eta ematen du, kriston paisaia, baina hau, orduan eta hori, gehien bat hori igo dugu, ni igotzekotan paisaiak eta, taldeko argazkiren bat handik eta horrela, Euskal Kooperante bezala zuen esperientziatik zer azpimarratuko zenukete? Zer ikasi duzue? Ni pertsonalki etengabeko ohikuntza. Osea, Gineara iristea eta dena berria, hizkuntza berria, jende pilo bat, baita ere begiradak, osea, gu pertsona txuri bat bezala, han denak beretak, begiratzen gituzten, oso fijo, eta zen begirada bat, gero beste bat, eta baita, desberdin sentitze horrekin lan egitea, baita ere, batzutan gogorra zen. Seguro horrekin asko ikasten dela, ez? Zemen ez zara ezberdin sentitzen, Hori da, bai. han ezberdin sentitu, eta Bai, horretara ere ohitu. bai. Eta baita ere, eta ere, jakin, agian onan datozen jende beltza edo beste etnia bateko jendeak, baita ere horrela sentitu dezakela. Nik bera gehiagi begiratzagatik edo dena delakoa. Eta pixkat horrekin empatizatzea eta analogia hori egitea. Egoitz. Ez, horrekin arira modu privilegiatu batean heltzen zara, ez da, eta gainera hango komentaria beti da ikusten zaituzte horrela txuri gringos, ez da, ja identifikatzen zaituzte berehala, eta autobusean edo hango furgonetetan zoaz, eta behiradak etengabe, baina, gero ohitu egiten zara, eta hango dinamikan, eta gaina herri txiki baten geunden, eta, erdi ezagunak ja bihurtzen zara, gaina bakite kooperanteak doazela urtez urte, orduan, alde horretatik oso ondo, eta ni, zozerangoa, pizkat erritmo bajuago hori, egia esan nik eskertu dut, eta, gu eskola barruan bizi ginen eta elkar bizitza hori gure artean egia esan, afariak batera prestatu, ez dakit, hango errutina, elkarlanean bizitzea eta bizikidetza hori dela 24 ordukoa batera, oso intenso, baina oso aberasgarria da. Gutxiago estresatzen zarela esango zenuke bai?
Ba, ez dakit. Ez dakit, bai, igual neurri baten bai, eta pizka bat esaten duzu, ba, bueno, larun bateko goizan lasai botako dut baskaria prestatzen, eta ez dut etengabe zeo zer egiten egon behar, ez? Eta ba, ematen du hemen beti hortzak garbitzen dago, eta bitartean beste zeo zer, 3 minutu hauek aprobetxatu behar dira beste zeo zertan, ez? Orduan bai, lasaitasun hori bai esango nuke apur bat bai ekarri dela. Ez da irakaspen txarra, Ez da, Danok beharko genukena. bai. Beste zerbait gehitu nahi duzu, Aipatu ez dugun zerbait. Bai. Gazteren bati gomendatuko zeniokete Euskal Gazteak lankidetzan programan parte hartzea? Egia esan bai, nik bai, zeu zer gehitzekotan hori eta lehen esan dudana, ni uste oso aukera ona da, 3 hilabete zoaz, ez da epe luzerako, naute esan, bale, epe luze bada, baina majoa, nik uste dut aukera ematen dizula bertokoa ezagutzeko, baina bakizu bueltan egongo zarela hemengo dinamika, eta geratu nahi bauzu, bueno, ja hori zure kontura egin ahal izango duzu, eta nik uste dut, eske, horrelako aukerak ematen dizkigute, ordan nik uste dut aprobetxatu behar direla, Derrigorrezkoa izango beharko litzateke. Bueno, ez da derrigorrezkoa, baina txoio bat da, azkenan, beste herrialde batetara zoaz, eta nik uste dut, lehen hitz egiten genuen gazteen eta nagusien artean alde horiek, igual gure aitit eta edo inkluso gure gurasoek ez dituzte aukera hauek izan, eta nik uste dut, ondo daude. Seguro inbidia puntu batekin ikusi dutela zure Claro, esperientzia. ez dute aukera hori izan, eta ze ondo gozatu, eta eta zeako aukera guk ez genuen izan. Iratxe. Eta nik baita animatuko nituzke gazteak honetara murgiltzen, ze ez da berdinean nik kontatzen nire lagunei hau egin dut, hau eta hau, edo zuar horra joatea, hango bizitzera ohitzea, hango jendarekin bizitzea, ez da berdina, teorikoki esatea edo ja bizitzea. Eta gero esango nuke, esan niko nuke, bitari eskerrak hemengo ONG-ei, eta hango ONG-ei aukera honengatik, eta hori egindako harreragatik. Nabaritzen da, asko ikasi duzuela, eta guk ere zuekin. Eskerrik asko bikote. Mila esker zuri.